Kaixo, arratzalde hon, arratzalde hon guzti, mutrikuko honetara, modu virtual baten, urbildu zeaten guzti hoi. Inigo Ruben Andonekin batera, Mutrikoko udaleko ekologia batzordeko zinegotzia gara. Eta gaur, aurrera eraman nahi digun itzaldi honekin, hasiera ematen diogu, itzaldi eta maien guru ziklo batera, ingurumenaren paisaia deituriko ziklo batera. Azar honetan burutuko duguna. Lauz, lau saio lau ezberdin izango dira eta gaur hasten dugu. Sentitzen dugu ikusten zuen bezala, ba, hau modu virtual baten bakarrik eskene aldugula, e, dakau testu, inguru da, testu ingurua ikusita, eta bide batez nahiko nuke eskertu, ba, motriko kudaleko komunikazio departamentuari, ba, hau posible bilakatu izatea, izatea batik.

e, bere ikerketan, bere ikerketan taldean ibai ekosistemen funtzionamendu aztertzen dute. Eh? Giza jarduera gero eta indartsuagoak ingurumen aldaketa globala eragin dute lurra eta hori buruz hori buruz lanketa ugari ugari ezan ditu zan ditu. Eh, adibide bat bat eh aipatu nahi dut nuke. Okay. Adibide bat nahi dut

elosegik bazogintza eredu berri bat eskatzen ez, du Eusko, Euskal Herrirako. E, egun da berrogei baino argitalpen gehiago daka, eta, bueno, ez, e, bera nahi badu, aipatuko ditu, bera, bera esanguratzuak izan daitezkenak gaurko gairako. Guk pertsonalki mutrikoko herrian, dakau e, luxo bat, guretzako izan dana, ba, 2000 an berakin kontatu izana, beste iker, ikerlari talde batzukin, murtek ura hori duzian, e, hain zuzen ere Javier Kortabarri eta Jose Ramon Diezekin, aurreren eman zuten gure motrikuko herriko e, mihoa e, errekan, e, miho, erreka hau errestauratzeko, ekologia aldetik errestaurazio bat burutzeko proposamenak e, lantzeko. Orduan ezagutzen ditu mutrikuko zirrikitu hain bat, hemen el de, e, trabajo de campo de egin zuen nahiko eta lan benetan bikaina burutu zuten. E, lan honek eskatzen, eskatzen, eskatzen zuen ba, aldaketa batzuk erreka inguruan eta ezin izan dugu, sentitzen dugu, Arturo ezin izan dugu orain arte burutu ze behar da beste administrazio ezberdinen elkarlana eta horrein indikan, bueno, bat pendientako, baina ez dugu astu, eta hemen, oza, presentea dakagu lan hori. Baina gaur, e, Arturo beste arrazoi bateatik e, karri dugu, hain zuzen ere, urtarri gian, o, aurtengo urtarri gian, beste e, ikerlari batzukin, Juan Izaga, Carlos Cabido, Aitor Larrañaga, e, Arantzadi elkartearekin batera, Eusko, Euskal Herriko Unibertsitateak aurrera eman duten, E, e, lan baten e, berri gurie ba, modu orokor batean, suposatzen dut, ba, berri ematea. Lan hau da, eukalipto landaketen ingurumen eragina Euskola Autonomi erkidegoan, eta inguruetan. Orduan, e, lan honen testu ingurua behar bada, berak, e, bueno, bere puntulazio izo gengo dio, baina berra da, koka dezakegu, boindala bi, bi urte, ba, pinuen e, gaitza zizenetik, ba sortu dian e, bai Eusko Lartimen Autonomia Erkidego so, e, ba sortu diran ba pizkat debateren inguruan, ez? Ze nolako basokudeak eta politika, ze nolako gauzak egin daitezken, e, eta hain zuzen ere lan hau do e, dago finkatuta eukaliptoaren e, eraginaren inguruan. Beraz, e, gure helburua hitzalde e, e, honekin izango litzateke, ba, bueno, ikuspuntu zientifiko batetik, ba, ba, ausnarketa, ausnarketa bat e, ba, behintzat eskaintzea e, ikusle guztioi, eta baita ere, ba, posible balitz, ba, administrazioari, e, ba, ba, bueno, ba, etorkizunari begira, ba, erabakiak edo edota egitasmoak aurrera eramateko. Beraz, nik honekin bukatzen dut Arturo, hitza uzten dizu. E Eskerrik asko lehenengoz antolatzailei, musikoko udalari.

Borda, amigus, eta, bueno, nik uste dut testu inguruan nahiko eta dela, Euskal Herriko sektore forestala krisian dago, azpiti dut krisian, gara eh? berak, e, eh, aldaketak, gaitzak, orain e, eh, marroi hori aipatzen da, baina beste lehenago beste asko izan du dira. Eta honek eh, dakar aldaketa undiak eh, ikusten ari gara paisaiak guztiz aldatzen ari direla, eta noski aldaketa hoiek denek eh, kezka sortzen dute, norantz goaz eta zer datorkiko. Eukaliptoa, <coughs> e, pixka bat aipatzearen, bueno, e, ez da espezie bat, badira zeire hondi gora espezia, jatorriz e, Australia, Ginea Berria eta eskualdeontakoak, baina gaur egun mundu osoan, ba, hainbat eta hainbat espezie dozen ati gora edo daude landatuta, eta gaur egun e, hogei milioi ati gora dira landaketa eta oso azkunde azkarreko zuaitza da, eta e, aspaldi, badagoen inguruko kezka. Hain zuzen, e, FAOK, munduaren, e, elikagaien era, naziarteko erakundeak, mila bat ziren da laroiko e, idatzi zuen ja txosten bat, non e, azartzen zituen e, espezie hauen ingurumen eraginak, eta geroztik gerozik gain bat lan egin dira, hemen daukazuten da, zenbat artikulu zientifiko argita eratu diren, azkeneko ez dakit mila bat ziren da aurregun arte, gai honen inguruan, eta ikusten zuten bezala, Gero eta artikulu gehiago, gero eta lan gehiago argitaratzen ari da. Horrek esan nahi du, kezka badagoela zientzilarien artean eta danoski zientzilari edo zientzia finantzatzen duten erakundeen artean. Hortaz, eh, inigok esan duen bezala, Eusko Jaurlaritzatik enkargo bat iritsi zaiko, baina e, enkargori hori Eusko Legebiltzarrak eh eskatu zion Jaurlaritzari, eh 2018 urtean E, es, em, mozio baten onartu zuten eukaliptoa inbaditzaile izatea izendatze Euskadin, eta eskatu zioten jorlaritzari eukaliptoak izan zezaken ingurumen eraginari buruzko txosten zientifiko-tekniko bat. E, iaz, e, ustailean okerrezpan dago, jorlaritzako natura hondar eta klimaldaketako zuzendariak, e, zuluetak, eh, idatzi ja nik egin noten ezaken eh, txosten hori, eta bereziki interesatzen zitzaiela ikustea zein den eukaliptuen bilakaera eh, edapena, eta gaur egungo egoera, eta zein izan daiteken ingurumen eragina. Eta egia zen, eh, eman zidan. Guk urte asko dara matzagu, ibai ekologian e, aztertzen baso gintza, jardura desberdinen eragina, eta beste hainbat kontuen eragina, eta baita eukaliptuena ere, Baina gaia polimikoa da, eta orduan, bueno, ba, izan daiteke delikatu isan marra baitare hortaz, e, hortan sartzea. Dena den, pentsatuz, pentsatuz langile publikoa garela, azkenean gizarteak ordaintzen digula soldata, pentsatu non e, baietze egin behar genuela, eta adostu genuen ez genuela ikerketa berririk egingo, ez genela mendira joango ezer neurtzera edo baizik eta dagoen informazioa berrikusiko genuela, eta e, baitare zehaztu genuen e, ze lan taldeek egingo zuen lan hau. E, lanau, Lana nik zuzen duen, e, esan duen bezala, eta gero aitor larrainaga gure ikerketa taldekoa, hau aditua da bereziki erraketako ornogabetan, eta Juan Arizaga eta Carlos Kabidurekin ere e, egin genuen, hauek arantzadikoa dira, Juanek lan egiten du egaztietan eta Carlosek e, anfibioetan. Eta esango nuke, lau hauen artean dezkagula, Euskal Herrian egin diren lanetako parte handiena argitaratuta. E, gure ondoriotan edo gure maitzetan sartu aurretik <coughs> inoiz aipatu izan didaten eh, galdera. Zuei guztiak ezaldira ba, berdinak. Batzuk esaten dute zuaitzak zuhaitzak dira, ez dira ez dago zuhaitz honik eta zuhaitz txarrik. Baina kurioso da hori bera esaten duena dela soilik pinua plan, eh, landatu nahi duena edo soilik eukaliptoa ez, ez zailo, burutik pasatzen beste zerbait eh, landatzea, ez? pentsatzeko da, ingurumen, ozea, ikuspuntu ekonomikotik, zuaiz batzuk besteak baino hobeak baldin badira, ingurumen ikuspuntutik ere izan daitezkela desberdinak. Eta badira gutxinez hiru arrazoi zuaitzak desberdinak izateko, eta badatta da nolako zuaitza alako basolanak. E, zuaiz batzuk oso azkarrazten dira eta oso maiz mozten dira, beste batzuk asko zere polikiago. Batzuk nahi eta nahi ez matarrasan moztu behar dira, soiz guztia batera, beste batzuk bakan egin daitezke batzuk behar dituzte fitosan, fitosanitario gehiago, beste batzuk gutxiago. Bigarren arrazoia da, zuaitz bakoitzak bere biodibertsitatea duela. Hemen dituzute bi kakalardo espezie, hau da, arkanbelea, ez dakit mutriko nola esaten zaion, e, lukanus zerbuz, zirba volante, hau da, e, Rosalia Alpina, bueno, arkanbelea lotuta dago aritz eta arteei. E, zera, Rosalia lotuta dago pagoei. Eta begiratzen baldin badugu, e, Europan mehatxatuta dauden espeziak, bat dena dauden oski bertako basoi e, lotuta. Ez dago espezie bakar batere lotuta dagoen eukaliptu Eta irugarrenik, e, Europan mailan badago artestarau bat, habitaten artestaraua, esaten duna zenbait habitat mota, babestu behar ditugula. Eta habitat mota horiek dira, besteak beste, pagadia filoa, altzadi lizardia, zuaitz espezie zehaz batu, batzuta ari gara. Hauek balio badaukate ba, kanpotik edekarri ditugun zuaitzek ez daukatena kontserbazioaren ikuspuntutik. Bueno, ze lan e, egin dugu. batetik ikusteko zein den e, zean egoera, e, eukaliptaren egoera, baso inventarioak badaude, e, foru aldundiek bildutako lan e, eki, e, jaurlaritzak ateratzen dituenak, galdeketak ere egin ditugu foru aldundietan informazio pixka bat pasadik gutez gehiegi eta e, ingurumen eragina ikusteko e, saiatu gara bilatzen e, informazio zientifiko ja kontrastatua. Orain hau Covidaren kasuan e, jendea ulertzen hasi da, ez batek ikerketa bat egiten duenetik benetan ikerketa hori argitaratzen denera, denera prozesu badago, dago ber, e, zer berdinen berrikuspena eta e, bakarrik hori pasata gero e, pila pasata onartzen da. Bueno, gauza, esa bezala. Hmm? Orduan, eh, guk ere gauza bera egin dugu eta datu ja galbade hori pasatu duten artikuluak non topatzen dira? badago plataforma bat, Web of Science izena duena, eta hor daude munduan argitaratzen diren lan guztiak. Hor hmm? begiratu dugu batez ere, eta gero baita ere galdetu dugu Naikerren, Euskal Herriko Unibertsitatean arrantzadien beste inguruko ikerketa zentruetan ba zerbaitek IIS egiten ba ba, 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 ba Beste gauza garrantzitsu bat da, zentratu garela Euskal Herriko e, lanetan batez ere, arlo batzutan ez dago asko, eta orduan pixka bat egin dugu ez, zuma, begiratu dugu zer dagoen Kantabrian, Asturiasen, Galizian, e, Portugalen, hau da, Iberia Erpenintxulan, ez dugu begiratu e, zer egin den Australian. Eta razoia oso simplea da, esate baterako, e, oso toksikoa da, baina koalari asko gustatzen zaio. Ez, orduan, Australiako E, bizidunak hortara daude moldatuta, hemengoak ez dira Australiak. Orduan, eragina oso desberdina izan, izan daiteke. Eta beste kontu bat, asko ez da bai genuna, gure artean da, bueno, gauza bat ona edo txarra den ikusteko beste zerbaitekin alderatu behar dugu. Orduan, zerekin alderatzen dugu. Ez? Eta eruditzen zaigu, <coughs> Europan erabiltzen diren bi baso alternatibekin alderatu beharko genukela. Europan barrena, basoa ustiatzen da bi modutan, edo bertako basoa, Hau egiten da bazakit Eskandinavia gehienean, Alemania gehienean, e, Txekian, e, Rumanian, eta ia beti bertako espeziak guztiatzen dituzte, edo bestela konifero landaketak. Eta orduan ikusi konpartzen saietu gara, hori, eukaliptu eukalipto landaketa, konifero landaketekin eta bertako basoekin. Bueno, egoera. Hemen daukazute eukaliptoa e, Euskal Herrian Euskal Herrian hau da, baina azkenean eaetik kanpora ez dago eukaliptorik, eh daukan dedapena, azkar ugaritzen ari da. Azkeneko hogeita marrurtetan lau aldiz ugaritu da. Eta gaur egun estaltzen du gutxi gora bera e, Euskadiko Erkidego Autonomoaren emeko iru edo hala, ez ziru di asko, baina zenbait lekuetan Marurien esate baterako e, lurral lurraren erdia baino gehiago estaltzen du. E, Lemoiz, Bakio zona asko dago. Eta oso azkar ari da eratzen. Ari da eratzen bereziki a, Gipuzko aldean eta lehenineko esan duen bezala a, pinuaren gainberaren uh, e, eraginez. E, erabiltzen da papera egiteko, ia bakarrik. Mozten da amairu ama usturtetik behin. Moztu eta ondotik berriz ere adarrak ateratzen dira. Eta hoi dira dirazten eta bigarren ebaketa bat egiten zaie, irugarren ebaketa bat. baino irugarrenaren buruan, eta hau da berrogei, berrogeita marrurte pasatu direnean, e, sustrai guztiak atera egiten dira. Eta orduan badago momentu bat, non makina hundia sartzen diren eta e, lurra asko arrotzen den. Beste gauza bat, baita ere, gero eta gehiago, e, basoa mozten ari, e, ustiatzen ari dira hemen prozesadora esaten dioten makina hundi batzuekin, makinak berak zuaitza hartu, azaltzuritu, zatitu eta kargatu egiten du, askoz ere e, langutxeago eskatzen du horrek baino, trukean makinak iazua ez guztitaren iritsi behar du. Orduan, mendiak pistaz bete egiten dira. Pista ez, e, deitzen zaie zuaitza egurra da erauzteko bideak, baina azkenean pistak dira. Eta beste gauza bat ere ikusten ari garen da, da gero eta saila direla. Garai baten, ba, baso oso propietario txikien artean zagoen oso sakabon sail pila bat txikiak eta gaur egun asko ikusten ditugu, ba, arrosoak, espezia bakar batez eta propietario baten, jabe baten eskutan daudenak. Bueno, ze eragindu honek guztiak e, ingurumenean. E, ze eraginduen e, lurzoruan, eta ja laraiko lan hortan e, zaok esaten zuen hain ustiak eta intensiboak ondorioak izan ditzakela e, lurra pobretu egin ditzakela, zin batez ari garelako ongarriak aderatzen e, lurretik. Euskal Herrian ontaz ez dugu datu bakar bat ere topatu, eta e, bai ordea Portugalen eta Galizian, hainbat lan badaude. Lan batzuk ez dira erresak interpretatzen, baina beste batzuk oso erresak dira. Esate baterako, lurzoruak egiten dira hidrofobogoak. Horrek zer esan nahi du, bueno, eukalitu ostuek daukate usai hori, datorkio zenbait koipetatik, zenbait olioetatik, eta olioiek lurra estaltzen dute, eta orduan ura ez da horren erres infiltratzen. Horrek dakarrena da, euria egiten duenen, erresago, huelde hondi gertatzea, azkarrago iristen delako ura errekara, eta e, euria egin ondoren azkarrago lehortzen direla errekak, ze ura ezpaite ez infiltratu. Gainera, e, ikusi da horbela toksikoa dela, sustantzia alelopatikoak ditu, hau da, beste landaren hasiak hiltzen dituzten sustantziak dira, edo hile edo gutxinez ozik eta eragozten duten sustantziak dira, eta e, oianpeko landaren germinazia murriztu egiten hain zuzen, zenbailekutan, E, proposatu izan da, orbelori erabiltzea erbizida moduan. Eta e, zenbait e, lan badaude mikrobio komunitateak eta aztertzen dituztenak eta Galizian esate baterako ikusi dute gehiago eraldatzen duela lurrean dagoen mikrobio komunitatea sute bateko baina hemen dauka zute aristiak erregabeko aristiak erretako aristiak eta bueno nahiko antzekoak dira eta eukaliptadiak hemen geratzen dira nahiko aparte. Beraz, eragina handia dauka fauna lurreko mikrobioietan. Ez duguna e, Euskal Herriko daturik topatu eta oso garrantzitsua ikustea ze lurzuru galera dauden. <coughs> eta pentsatzen dugu, tartek aminzat, lurzoru galera horiek handiak izan behar dutela, ze matarras handiak egiten dira, asko egiten dira, eta badakigu beste baso espezie batzuk, ba, pinudiak esatea terakomoztean, neurtu izan dira Euskal Herrian e, lur galera handiak. Beraz, pinu ditan, gertatzen baldin bada eukalipta ditan, ere azken, az, azkenean ba, fisika hutsa da e, lur, lurroren galera. Hmm? Lurzoroko faunarien inguruan badude lan batzuk baina ja nahiko zarrak, e, laroiko, larodiko, larodita marrekoa markadakoak, e, Euskal Herriko Unibertsitatean Jesus Pozo, Juan Carlos Iturronto Beitiak eta egindakoak, eta aztertu zituzten kolen e, akaro hori batidoak, eta lako lurrean biziren e, xonborro batzuk, eta egia esan ez duten diferentzia gehiagirik topatzen baina baita ere esan behar dut, lan horiek ez dela egin eginda eukaliptuei begira, baizik eta, bueno, gauza ziren lehenengo deskripzio orokor xamar batzuk bertako lurzuretako zaunarenak. Portugalen bai, ikusi da, e, kolenboloak dira hemengo intsektuen familiako, bueno, familiaz, intsektuen aide urrun txamar batzuk dira, eta e, ikusi da e, kolenbolen dentsitatea, eta kolenbolen e, dibertsitatea, espezie kopura desente basugua dela eukaliptutan e, zeratan e, bertako basoetan baino. E, baitare, eragina izan dezaken oski landaretan, e, onjoetan, e, eta pentsatzen dugu eragina handia izan daitekeela e, eukalipto oso zuaitz berezia baita. Hemengo zuaitz gehienek ostoa galtzen dute neguan eukaliptoak ez. Udan, eh, eukaliptuaren ostoak e, vertikalki egoten dira eta horrek oso itzal gutxi egiten du. Eta orduan, e, oianpean, seguraski argiaren erregimena, temperaturak eta nahiko desberdinak izan, izango dira, e, pastakit ariztietatik, edo bertako komunitatekin e, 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 alderatzen baldin baditugu. Hm? E, ontaz, berriro ere Euskal Herrian ez da goia daturik, baina Galizian, bai e, ikusten da oso oso liken epifito hauek dira zuaiz, gainetan e, azten diren liken horiek oso gutxi daudela. Hemen daukazute baso naturaletan, dietan hauek dira eukaliptu helduak, eukaliptu hartainak eta eukaliptu gazteak. Eta behiratu asko zere liken espezie gutxego bizi direla. Baitare, e, ikusi da, asko zere e, espezie belarkara gutxiago bizi direla eukaliptupean beste basoetan baino. Eneko berrogei gutxiago. Anfibioi buruz bai badaude lan desiente Euskal Herrian eginak, eta hor dago batez ere maider iglesia zen e, tesia. Carlos Cabido ke eh, zuzendutakoa. Eta hauek lehenengo gauza ikusi zuten zen anfibiokosu oso ugaritasun eta oso dibertsitate baso zutela eukalipta ditan. Hemen eukaliptu landaketak eta pinu landaketak, eta behiratu ba, ia eh, lau aldiz eh, espezie gutxiago daudela, eta dibertsitatea, ez parkatu, eh, dentsitatea, kopuruak ere asko zere basioago direla. Orduan, eh, hauek ez zuten bakarrik hori behiratu, baita ere galdetzen zuten zergatikote ote. Eta mm, kezka zuten eukaliptuetatik sortzen diren e, liksibiatu hiek izan dute daitezken. Liksibiatu kitzu raroa da, baina bueno, hostuak uretar erortzen direnean, e, sustantzia batzuk altzen dituzte. Orain udazkenean askotan ikusten da putzu baten hostu asko aldin badago te kolorea hartzen duela. Bueno, hoiek dira liksibiatuak. Vale, eta hortun, hori e, ikusteko zer egin zuten, laboratoriko oso ikerketa politak egin zituzten, non hartzen zituzten uandreak, zapaburuak, igelak talakoak, eta lakoak, eta hartzen zituzten edo aritz e, uretan, edo e, altz uretan, eukalipto uretan, eta bar. E, eta hemen daude emaitzetako batzuk. Hau da, uandre palmatu bat, arra dau, e, izenak dioen bezala, ba, hanka palmatua izaten du, horko, zera, ate hanka baten e, antzekoa, hau, aritz uretan garatutako uandre normal bat da, hau beste harbada, baina eukalipto uretan e, azirena eta ez dago palmatua. Olako diferentzia batzuk badaude. Eta bakarrik, espezie baten uretan sartu edo besteren uretan e, sartuta. Berdin, e, zapaguruak azi hemen, hauek dira, txantxiko erenak, e, basoi e, igelgorriarenak eta e, ige lankaluzarenak. Eta hemen dagoena da e, hauen erantzun inmundea. Ez, guk e, arazoa dauzkagun bezala, animali guztiek beste beren patogena dauzkate, eta horren aurrean erantzun imunitario daukate, eta ikusten dena da, e, eukaliptutan erantzun inmunia eskasagoa dela, ba, bertako e, espezien uretan hasi direnen direnekin alderatuta. Eta berdin aldatzen da espezioetako batutan lortu dezaketen tamaina. beraz, badakigu hori bakarrik, nahiko kaltegarria zaiela e, anfibioi. E, egazti buruz, bueno, ez daude lan asko, e, ba, lan asko daude, nuski Euskal Herrian egazti buruz egina, baina eukaliptei begiratzen diotenak gutxi. Baina badira itor galazarenak, joan luiz zileriarenak, joan arizagarenak, eta hainbat. Eta. eta badago baita e, iobek daukan e, egaztien jarraipen sare bat, eta jarraipen sare hortan e, ikusten dutena da landaketek eta bereziki eukalipto landaketek bertako basoek baino desinte egazti gutxiago eta espazio espezie gutxiagokoak euskatela. Eta hemen daukazute zute adibide bat, hau da dela eraren e, lan bat. Zenbat e, egazti espezie ariztietan hiru pinudi eta hiru eukaliptadi. ikusi e, askoz ere espezie gutxiago, ba, sei aldiz gutxiago, bost aldiz gutxiago topatzen direla eukaliptotan. Eta bestea beste pentsatzen dute hori dela eukaliptutan beldar gutxiago dagoelako. Egazti hauek beldarrak jaten dituzte eta oso oso gutxi izaten dira bertan. Baina ez hori bakarrik, badakigu eukaliptuak horren gazteak izanik, horren gazteak mozten direla, ez dute zulorik izaten, eta ez dakit kaskabeltza, eta beste espezie pila batek behar dituzte zuloiek bertan kabia egiteko. Okilek eta egurrila behar dute, eta normalen horrezta izaten, e, janari gutxi, <coughs> eta ordan tipikoki basokoak diren espeziak falta falta dira leku hauetan. Eta hau ere berdin gertatzen da Galizian, Portugalen, Galiziako datu bada, espezie kopuru errazi espezie kopurua aristietan eta eukaliptietan askoz ere pobreagoak dira. Ugaztu nahi begira, informazio gutxi dago, bai hemen eta bai penintxulan, eta gero informazio hori nahiko kontrasankorra da, dintatik topatzen da. Eta orokorren diferentziak ez dira oso markatuak, Baina uste dugu kasu gehienetan diferentziak diferentzia ez hori dela gehiago lotuta dagoela animali mugikortasunarekin. mugi kortasunarekin. hemen dauzkatute e, xaguak eta horlakoak, karniburak, hau e, dira azeri, basakatu eta horlakoak e, eta xaguzarrak. Eta pentsatu e, leku askotan basoak nahiko mantxa txikiak direla. Orduan azeri batek sekulako eremua behar du. Eta bere eremu hortan denetatik egongo da. Eukaliptu batzuk, e, E, aristi batzuk eta orduan ez erresa jakiten zelekutan dagoen gehiago eta zelekutan dagoen e, gutxiago. Hmm? Bueno, pasako nahiz beste arlo batera hidrologia, badakigu baso guztiek e, hidrologian eragina dutela. Zek, hmm? e, lurruntzen dute, evapotranspirazio hundi dute, eta horrek eragina duka, errekek daukaten emarian, eta bar. Hmm? hemen e, konparaketak egite oso zaila da, oso komplikatu da hartu beharko genituzkelako bi arro oso antzekoak direnak bat eukaliptuz estalia, bestea aritzez estalia eta horlako hau eta Badaude ikerketa batzuk, baino ez gehiegi. Baina bai e, mundu mailan dauden e, lanek iradokitzen dute eukaliptuak pinuak baino okarragoak direla. Eragin gehiago daukatela hidrologian. Eta eh, azken hemen daukazuten landonek erakusten duena da Europa mailan eraginek handiena hidrologian daukatela bi baso motek. Esaten dute, konifero landaketak iparraldean eta eukalipto landaketak egualdean. Europako egualdean, esan nahi du hemen. Esan hm? Euskal Herrian e, eh, lanik ez hm? e, guk aztertu duguna gure taldean izan da ibaien gaineko eragina eta hau eh, aspaldi, hu, bueno, amarkada batzuk badara honetan, Eta arrazoia eh, askotarikoa da. Eh? Batetik, erreka beti oso lotuta da egoten da bere arroarekin, arroan gertatzen denak errekan dauka eragina. Eh, bestetik, errekan bizi diren e, eh, xomorro asko, hemengo hau esate baterako, bizi dira bereziki orbela janez. Orbeletik. Eh, eta lehen aipatu duan ba, eukaliptaren orbelak e, eh, sustantzia toksiko desinte ditu. Gero gainera, E, eh, matarrasak eta egiterin direnean ba, askotan erreka txokolate koloreka bihurtzen da, horrek kalte handia egiten die ba bertan dauden arrainei eta bar eta gero e, guk e, aztertu, dugun beste gai bada egurrila, egurrila basoan badakigu garrantzitsua dela ukilentzat eta eta bar egurrilla ibaietan ere oso garrantzitsua izaten da leen inigok e, artikutza aipatu du e, artikutzan dago holako presak eta oso garrantzitsuak izaten dira arrainentzat eta beste bat izakientzat eta E, normalen egur hil gutxi daukate. Orduan, horregatik guztiagatik pentsatu izan dugu, joño. Hemen badago gaia eta izan daiteke inpaktu bat eta azter dezagun gertatzen den. Ordan ikusi duguna da eukaliptu hostoak oso janari kaskarra e, dutela. E, batetik oso gogorrak dira, argizari geruz alodi batez estalita daude, olio toksikoak dauzkate. Eta ikusi duguna hau laborategian e, egiten dugu, ba e, olako xomorrak, olako pezera txiki batzuetan gorde, ematen digu jaten e, eukalipto ostoa, aritz ostoa, altza ostoa eta bar, eta eukalipto ostoarekin hile egiten dira. Edo oso gutxi azten dira eta arazak dauzkate. Klar, hau laborat lana lan da. Honek ze ondorio dakar benetan, ba ez esaten. Baina hemen daukazute e, gure taldean egindako lan bat. Hemen konparatzen genitun e, bost errekapare. belts bakoitza da aristi pean dagoen errekabat, txuri bakoitza da eukaliptupean dagoen erreka bat eta pare bakoitza oso antzekoak dira errekak. Topatu genituen antzekoenak. Eta hemen daukaguna da zenbat ornogabe zenbat xomorro olakoak dauden erreka horretan. Eta xomorro e, askoz ere gutxiago topatzen da eukaliptupean eta bereziki gutxiago topatzen da eh horrela zelikatzen diren xomorro horietatik. E?

ahu ducha agua estraniera eta horrek erakusten duguna da nagusia agua azten direla eta hau pentsatu ez baldin badira hondozean gero ezin dute metamorfosea egin edo egiten baldin badute txikikiak dirata ez dute ugalarrak asta hondirik eh, hau Galizian egindako lan bat da adolfo cordero riverak egindakoa eta hemen ikusten duenda da zenbat ornogabe familia dago entzemak xomorro familia erreketako xomorro familia e, bertako erreketan da galiziako erreketan e, arroaren estaldura erekin. Orduan, zenbat eta eukalipto gehiago egon arroan, familia kopurua baxuago da. Orduan, ez da hainbeste bono, ba, sailtiki bat eukalipto ez landatzea detik, aldatzen, baina zenbat eta gehiago edatu espezie honen landaketak, orduan eta dibertsitate txikiagoa edukiko dugu er, erreketan. Eta egia esatera, e, lan asko egin ditugu pare mm, batera, guk eta Portugalko lankide batzuk, eh, Coimbrako Unibertsitateko batzuk, eta ikusi duguna da, beraiek normalean gu baino eragina ondi topatzen dutela. Eta pentsatzen dugu hori dela, eh, Coimbra hau baino leku idorrago delako, eta hemen, eh, euri gehiago egiten denez, ez eukaliptupean landare espezi gehiago azten direlako Coimbra baino. Baina lehen esan dizudan bezala, alare eh, gutxi dira. Hm? Bueno, honek guztiak ikusi duguna da, eragiten diola ekosistemaren funtzionamenduari. Lehen dizuet, eh, e, dela erreketako bazka nagusietako bat, eta ordun errekak eh, bazka hau jateko daukan gaitasunak erakusten diguz ze nola funtzionatzen duen. Eh, hori indurtzeko egiten duguna da, osto pila bat sartu horrelako sarezko poltsatan, hauek errekan dutzi, eta ikusi zea abiaduretan desagartzen den osto hori. Bai? Bueno, hemen dago bestelan bat, non konpartzen ditugun lau erreka pare, berriz ere oso santzekoak pare bakoitza. Diferentzia bakarra, txuriak direla e, aristiz inguratutakoak eta grisak e, eukaliptoz inguratutakoak. Eta hemen begiratzen dugu zein den ornogabe komunitateen e, kalitatea. Ez? Eta fijatzen baldin bazarete beti eukaliptoetan gutxixiago dago. Baina guad, ez asko gutxitzen denik. Hemen begiratzen duguna da, ze abioduretan den kapaz diren kapaz ornogabe ornoga horiek iristen zaien e, orbelea jateko. Eta hau da, zenbat horbel geratzen den hilabete baten buruan e, ariztipean, eh? Barkatu, e, zenbat janduten, eh? eta askoz ere gehiago jaten dute ez e, aritz edo eukalipto orbelea, altz orbelea ematen digu. Dagoen nik, eta orbeleiko nena, eta askoz ere gehiago jaten dute ariztipeko e, ornogabe. Beraz, errekak espezie gutxiago ditu, txikiago dira bertakoak, eta gainera espezie horiek ez daukate gaitasunik iristen materia organikoa prozesatzeko erabiltzeko. Eh? Materia organiko hori erabiltzen duten den, azkenean bazkari dira sortzen arrainentzat eta bar, eta horrek, bueno, bon, eh, e, emisiotan eta bestain bat gauzetan eragina dauka. Eh? olako zerbait egiten dugunean, konparatzen ditugunean, eukaliptu peko eta e, -ariz peko errekak, diferentziak ikusten ditugu, baina ez dakigu guzeri zartzaizkion, zer ote dago. Eta orduan ikusi nik usin nahi genuen, ze puntura nio, hau izan ote zitxeken, horbel espezie desberdina izateagatik. Eta orduan egin nahi munduan behin bakarrik den esperimentu bat, hau eginda dago e, aguera errekaren e, iturburutan, e, bila berde eturuzio zen, horre enkarterritan, en mendiaren azpian, birreskasto txiki dauzkago, e, dauzkagu, <coughs> eta errekasto txiki hauetan, ez tali genitun bit, laut puska, sarez, bat ere horbelik ezartzeko, eta guk bazkatzen genitun errekabiek edo eukaliptoko horbelarekin edo aristiko horbelarekin. Eta ikusi genuen, bakarrik hori aldatuta, dibertsitatea eguneko gehi murrizten zela, ugaritasuna eguneko berrogei ja murrizten zela, eta biomasa eguneko berrogei tamar. Beraz, bakarrik hori horbel mota bat edo beste sartzek izugarrizko eragina dauka errekabuetan. Noski, horri geitu hartzaio, lehen aipatutako matarrasak, pistak eta horlako gozak. Aipatu dut e eukaliptuak eta egurrila. E hau da Jose Radiezek e bere tesisian egin zuen lan bat, e konparatu zuen neurtu zuen egurril e zegoen baso mota horrek mota desbernietan hauek dira e altzadi inguratutako errekak eta e hauek dira eukalipta diz inguratutakoak askoz ere egur gutxiago daukate, lehen esan dizuet hori oso garrantzitsua dela ibaietan, no? eta ez hori bakarrik, matarrasak egiten diren aldiro, eta oso maiz egiten diren amar, amairu ama behin, daukaguna dau, hau dena mozten da, makina pila bat ibiltzen da gorata bera, erreka txokolatez ez dago, <coughs> eta hau da esate bat erreko aguera erreka, trebueston, e, ja kantabrian dago, baina bizkaiko mugan, eta hor, ez duzute ikusiko, baina hogei hogei tamar lokatza pilatu zen erreka ondoan. Noski, hor zuen orno guztiak iltziren, hor arraina arrainiak iltziren, urzozoa desagertu zen, izokina desagertu zen, eta beste bate espeziek kal e, kaltetu ziren. Baina hori zabakarrik matarrasatan gertatzen azkenean daukaguna da, arrosoan erosio puntu asko daudela, pista asko eta bar eta hemen daukazen aterako eako erreka, hau abuztuan aterata dago, eta azkeneko lau egun edo lazera matzen euririk, egin gabe eta begiratu ze kolore duen urak. Txokolate kolorea du. Huertasun hori dago eta horrek adirazten diguna da arroan e, igadura handia gertatzen dela eta e, sedimentu hauek gero nahiko kaltegarriak izaten dira errekako bizidunentzat, arrainentzat bereziki. <coughs> Beste e, arlo bat begiratu nahi genuen zen eukaliptuak eta suteak, hontaz no? ez dago inungo daturik Euskal Herrian, eta, bueno, guztiok ikusi dituzute, zesute dauden izaten direnez, Portugalen, e, Galizian, eta bar. Eta, bueno, e, gaia suertatu da, nik pentsatzen duen da baino konplexua Batetik eukaliptoa, sutara moldatutako espezia da. Sua pasa eta eukaliptoaren aziak hobeki e, ozitzen dira. E, ikusi dugu eukaliptoak baso naturalak baino maizago arretzen direla, baino eh, zute izugarria dela Galizian eta Portugalen, baino gero eh, beste faktore asko kere eragiten dute. Adibidez, asko ere zute gehiago dago, kantabrian, bizkaian baino. Eta akostan eukaliptoak antzekoa daude bietan. Orduan, honek ez diguz soilik hitz e, egiten espeziaz, zoitz espeziaz, baita ere, seguraski, soziologiaz eta beste faktore batzuz. E? Dena dela, nik entzulari galdetuko nioke ja, lasai biziko telitzateken, etxe hortan. Jakin da, eukaliptoa oso espezie zukoia dela. Hm? Bueno, e, beste kontu bat, eukaliptoak eta beroketa globala, askotan eh, haitu izan dugu eukaliptoa horren azkar azita, zeo bi pila bat hartu behar duela atmosferatik eta oso nahi zan behar duela berok eta globalaren kontra. Hm? Bueno, gauzak ez dira horren simpleak. Hmm? E, gauzak ez dira horren simpleak ze... Egurretan, zuretan dagoen karbonoa da, bakarrik karbonoaren parte bat parte handi bat egoten da lurzoruan, egur hil moduan, gero ikusi behar da zura horrekin zer egiten den. Hemen pentsatzen dut aritzezko zu, e, abeak izango direla hauek eta segurazki ehundaka urte dauzkate. E, aritza ustiatzen denean, batez ere erabiltzen da hori abeak, e, zurajeak eta egiteko eta biek hamarka askotan edo mendetan mantentzen dira. Eukalipto erabiltzen da papera egiteko. Eta papera oso denbora gutxian erre egiten da. Orduan asko ere bizi ziklo laburrago du eta azkenean hori zeo ira pasatzen da. Eta gero karbonaz gain e, beste faktore askok ere eragiten dute. Basoaren koloreak eta horlako gauzak. Eta e, badago lan bat hemen dauka zuten dau. E, nautzena erakusten duena Europan e, azkeneko 200 urtetan egin diren baso landaketek e, beroketa globala murriztu ez areagotu egin dutela dena hartzen baldin badu, areagotu egiten dute. Hmm? Beraz, hmm? eta hau bai, da bizkain egindako modelizazio lan bat, hemen planteatzen dute urtu, autorek zigertatuko litzateken basoa gaur bezala mantenduko bagenu, basoa e, bertako basora pasatuko bagenu, edo e, eukaliptura pasatuko bagenu. Hmm? Eta hemen e, urteak pasala ikusten duguna da, eukaliptura e, barkatu. E, bai, biomasara pasatzen baldin badugu, hau da eukaliptura pasatzen badugu, oso karbono gutxi pilatzen dela eta berriz pasatzen baldin badugu, bertako basora gero eta karbono gehiago metatuko genukela. Hasieran ez dago diferentzia hondiri, baina urteak pasala bertako basoek gero eta eragin handiago daukate beroketa globalaren aurka. Hain zuzen, eh, azkenik urtetan, atera da munduan lan mordozka bat, erakusten duena baso naturalek asko lagundu dezaketela beroketa globalaren aurka eh, ez kenukela inbeste pentsatu behar azkunde oso azkarreko espezie arrotzoietan, baizik eta baso naturaletan, eta baso zaharrek, gara ibaten pentsatzen zen, ja oso zartuta zeuden ez, zutela karbono gehiago metetzen, eta gaur egun ikusten da baietze, metatzen dela. Eta hain zuzen, proposamenak badira, bueno, karbonoa pilatu nahi baldin baduzu, batez ere egin behar duzuna da, zure basoak alik eta gutxien ustiatu, utzi zahartzen, eta orduan da, gehien, e, pilatzen, e, karbono gehien pilatzen duen e, fasea. Bueno, datu pila bat eh, erakutsi ditut, askoz ere datu gehiago baziren, eh, eundaka e, lan begiratu genitun, hortaz argitaratuta dagoen guztia, eta iruditzen zait, ba, entzulari geratuko zitzaioela, olako guri geratu zitzaioen arpegi bera, ez, bueno, taunekin zer. Ordan e, eh, hau laburu biltzeko saiatu gara taula bat egiten, eta eh, hemen eh, egiten duguna da alderatu eukalipto landaketa bertako basoekin, eta eh, pinudiekin, hauek dira euskadiko datuak, eta hauek dira berdin, bertako basoekin eta pinudiekin penintxulako gainotzeko lekuetan. Eta horietako bakoitza da guk neurtutako, alda, aztertutako aldagai bat, ba, egaztiak, anfibioak, e, karbondo alurrean eta bar. Eta ez nahi zartuko detalietan, bakarrik begiratu. Kolore urdina da asko zobea dela eukaliptua beste e alternatibak baino. Kolore berdea da pixka bat dela, kolore grisa da berdintxua dela, kolore horia okerragoa eta kolore gorria asko zera okerragoa. Puntu bada evidentzia badagoela baina ula eta bi puntu evidentzia gehiago eta iru puntu oso evidentzia sendoa dagoela. Esan dizu kolore urdinak esan nahi duela eukaliptua asko zubea dela, bueno, kolore urdin pakar bat ez dago. Berde pixka bat ikusten dut hemen. Hau da, e, aluminio gehiago pilatzen da Portugalen eta Galizian pinudipean e, pinu dipeko lur zorutan eukaliptu dutan baino. Gris bat edo beste badago, baino nik esango duke, dagoen argazkia oso oso koherentea dela. Noretzat egia esan harri izan zen. Pentsatzen dut askoz ere e, datu kontrasan korragoak topatuko genituzkeela. Eta ez, dena dira kolore horiak edo kolore gorriak. Beraz, begiratu ditugun, aldagaia hauetan guztietan edo ia guztietan, eukaliptuak dira daukate ingurumen eragina hundiagoa, okerragoa, pinudieko baino eta bereziki aristieko baino. Eta esan dakoa, aldagai batzutan ez informazio informaziorik euskadien, baino bai badaukagu e, penintxulako beste lekutan, eta hildo berekoa da, behin eta berriz ari gara inpaktoak ikusten. Eta inpakturik argiena biodibertsitatean da. Bueno, e, nola aldatuko dugu denborarekin etorkizunean? Bueno, e, eragina zenbat eta gehiago datu eh, landare motori eragina handiago da. Pentsatu, hemen daukagu paisaia bat, eh, eta mantxa txiki honetan landatuko ba eukaliptu sail txiki bat, sail horretan izango genituzke hemen kanpoko espeziak tarteka sartuko lirateke, eta bar, eta bueno, ba, eukiko genituzke, bueno, nahiko dibertsitate altua eukide dezakegu, baina dena, eukaliptu ez estaltzen baldin bada, ja dago nondik etorri beste leku bateko espezierik. Eta berdin zenbat eta denbora gehiago pasa, espezie gehiago galduko ditugu Hemen daukazute eukalipto sail bat belardi batean eh, landatuta. Landego urtean noski horrazpian eh, bizitiren eh, landareak dira belardikoak eta bizitiren zizareak dira belardikoak, baina batzuk izango dira hor bizitzeko gai ez direnak eta galdu eginen dira. Ordan pentsatzeko da urteak pasala gero eta espezie gutxiago izango ditugula zenbat eta gehiago edatu eta zenbat eta urte gehiago pasa, orain goz ikusten dari garen e, emaitzauek okerragoak izango dira. Galdera tipikoa da, bueno, alternatibari bai aldago, ez? eta esan behar du, noski, alternatibak badaude. Zalantza egiten duenak da, du, bueno, orain ezin da, baina bukatzen denen konfinamendua askidu bidaitxiki bat egite Euskal Herrian barrenda. Hemen dauzkatzute hiru eh, herri, hiruak itsas mailan daudenak. Hiruetan, bueno, hiruak nahiko menditsuak dira, hiruetan badira lur publikoak, lur pribatuak eta bakion begiratzen baldin badu zuten dena eukaliptua da. Eta neri oso kurioso egiten zaite, esan behar ze bakio turismotik bizi herria da. Haian ikusten baldin baduzute, zute askoz ere e, baso mota dibertsoa dauzkagu. Eta saran, ez dago e, kanpoko espezie exotikoen landaketarik ez dago ez pinudirik ez eukalipturik. Eta hiruetan pertsona zehatzak, baserritar zehatzak ari dira, beraien e, erabakiak hartzen inorkezio jo behartu edo inorkezik debekatu eukaliptua sartu edo aritza sartu. Beraz, e, oso modu ezberdinetan antolatu dezakegu gure ingurumena, nahi, gure nahien arabera. Hm? Eta, bueno, alare jendea galdetzen ari da, zein da, alter, zein da alternatiba, zein da alternatiba, ez? Tamale ziruitzen zait, batzutan galdera dela zein da eukalipton alternatiba, aliketa eta diru gehien, alik epe lagurrenean atera nahi baldin badut. Klaro, eta orduan, ez dakit alternatibarik baden. Baina berdin esan ezak, zein da ergai fosilien alternatiba, kotxe zoren arte bezala ibilen nahi baldin badut. Edo zein da nekazaritza industrialaren alternatiba, nahi janaria alik eta amerken nahi baldin badut. Edo zein da kolonizazio kulturalaren alternativa nik euskararen alde ezpadutegin nahi. Edo zein da gizarte matxistaren alternativa nik ditudan privilegioi ezpadietuko egin nahi. Ne? Uste dut kasu guztietan alternatibak kostu bat daukala. Ez dago kosturik edo lanigabeko alternatibarik, baina alternatiba bilatzen zpaldin badugu ba oso mundu, mundu tristeragoa zela joitzen <coughs> zait. Hmm? Eh, gorarazi nahi dut atakastuan gaudela. Orain koronavirusarekin denak oso kezkatuta gaude eta badago arrazoiak kezkatzeko, baina gogorarazi nahi dut ez, ez, gaudela osasun krisi batean. Ez da ere klima larrialdi batean, gaude ingurumen krisi erraldoi batean eta koronavirusarena, klima aldaketarena, biodibertsitataren galeran hoi denak dira askoz ere krisi larriago baten eh, atalak. Hmm? Hau aspaldi genekien, baina ez dugu ez erragin. Eh? Duela irurte, mundu osoko milak eta milak azintzilarik sinatu genuen hemengo gutu nau. Eh? Eta honek dio munduko zintzilariak gizateriari eh, bigarren abisua. Lehenengo abisua izan zen mila bederatzen dut alara mabian, hor dune esan zen gaizkeigoaz, bideontatik ondamendi ekologiko eragoaz, hogeita urte pasatu dira, eta zer egin dugu, ba, oso gutxi egin dugu, edo, edo, edo ia ezerrez. Eh? Eta e, esaten dena da, e, joera aldatzea ezin besteko dela, premiazko dela eta azkar egin behar dugula. Ez? Hemen daukazuten da, informe planeta Bibo, hau da, ube bikoitza, ube bikoitza, efek ateratzen duen, e, urtero ateratzen duen txosten da. Eta hemen agertzen dena da munduko biodibertsitatean nola doan, eta behira, gainbera jarraitzen duela, munduan, Europan, e, Penintxulan eta Euskadin. Bai? E, zer da torkigu? Bueno, etorkizuna iragartzea zaila da, Baina hau da duela bi astez lenguaztean atera den txosten bat. Badakizute IPCC munduko da, e, nazioarteko e, adituen panela klima inguruan, ez da da biodibertsitate galeraren inguruko e, panela. Eta e, ikusi duten da munduan badirela bat zazpi, milioi virus mota ez ezagun, eta horietatik zortzirunda da mar milioi inguru kalkulatzen da gizakieri eragin dizaioketela. Beraz, iragarpen da pande, pandemiak ugarituko dira. Okerragoak izango dira. E, eta ikusten duten da besteak beste biodibertsitate galerak pandemia hauen arriskua areagotu egiten duela. Horrek eta noski ikizakiaren mugimenduak eta beste inbat gauzak. Eta ze neurri hartu beharko lirateke, bueno, biodibertsitate galera dakarten jardurak mugatu, babes guguneako betu, eskualde biodibertsioenak ezustiatu eta eta hainbat puntua aipatzen hain dituzte. Eta bueno, labur bilduz, e, eukaliptuak oso azkarreri ari dira etatzen, ingurumen eragina e, kaltegarria da, ikertu ditugun aldagai gehien gehienan edo e, guztietan, mm? pinudiak baina okerragoak dira ingurumenari begira, eta bertako basoa baina askoz ere okerragoak, mm? baina noski a, m, argi daukagu azken erabaki ez dela ingurumenaren e, neurrira egiten, bestela suizidio kolektiboa gultzatu beharko benduke, eta bueno, ni ez nago hortarako preste hau da, giza jardura guzti, badaukate e, eragin bat. Baina horrek ez du esan da, ingurumena astu egin dezak egun dago, eta kontutan hartu beharko genduke gure erabakiak hartzeko e, garaian. Eta gero, e, importantea da, kontutan hartzea eragina metatu egiten dela espazioan, eta denboran zenbat eta gehiago edatu, eta zenbat eta urte gehiago pasa eragina ondiago da. Egoera bakoitzan noski da berezia. Ez da berdina, ba, larri-larri da bilen baserritarraren egoera, edo bere atxonan gandik e, sail bat ez non ere, erentzian hartu duen e, kaletarrarena edo enpresa handi batena, edo banku batena, edo lurjabe lur jabe asko daude eta oso desbreina dira beraien artean. Ha? E? Baino e, argi ikusten dena da, ekoizpenari bakarri begiretzen badiogu, bide txarreti zela. Hain zuzen, norabide aldatu darbaldin badugu, norabide hori, da, edo norabide berria ezin ez diteke in, ez izan intentsifikazioa areagotzea baizik eta izan berdu pixka bat arintzea e, ingurunare e, ateratzen diegun e, etekina no? Hmm? orduan hori e, ardu ardura intentsifikatzea bide txarra da nik ez diot inore izan behar zer egin behar duen eta zerrez eh? baina bai uste dute esan beharko niokela kontutan hartzeko e, ingurumen er, ingurumenarekin eh, e, ardura eta hori garrantzitsua da azkenean datozen belaunaldiak horren menpe daudelako oso kontutan hartu behar dugu, ze erentzia auzen digune, tatuazen pelaunaldi. Eta eskerrek asko. Horen, inoikoak izan beharko duia galderarik badagoen, edo? Berriro ere, bueno, lehenik eta bain benetan eskertu, egin azalpen, zabala, zorrotza, zehatza, eta luzatutako ekarpenak. Oso interesgarri irutu zaigu. Lehen astoin zeta izate gaina, badakigu esfortzu handia egin gaur motrikura etortzeak eta benetan hori astoin zeta izate gaina, man nahi nuen Nahi nuke, zuk igual, pantalla hemen da kaula, txataren pantalla, zuk ira, nerekin bateri irakurtzea, ze, zentzu gehiago aterako diozu. Eta... oso Josebizene, karpen batzuk, nopalak mm -hmm. buruz, eta tenerifei buruz. Bai. Jose Luisek dio, duela maust bat urte, kazerezen egon ginen, Monfragoe, Parke naturalean, E, jakin genuen zenbait urte lehenago eukalipto dena ondotik moztu zutela. Bai, egia da. Han e, parke hortan eukalipta dio oso zabalak zuden eta ez dakit denak kendu zuten, baina parte handi bat bai e, kentzen e, ari dira. E, Beste leku askotan nere eukaliptuak e, kentzen ari dira edo E, nik zer Monkaioko parke naturalen, hemendik asko zer urbilago, pinuak kentzen ari dira, eta bertako zuaitzak e, bultzatzen. Hau da, urteak pasala, ingurumeneari buruz daukagun e, irudia eta aldatu egiten da, eta duela egun urte egin ziren, edo duela berroita urte egin ziren gauzak, ba, gaur egun bat, batzutan ez daukate hainbesteko e, zentzurik. Hm? Bueno, hori... Bai, Tenerifikoa, bueno, aurten berriz Tenerifiko anagan egon gara, eta han izugarrizko zuaiz barrietate dago, eta tartean zenbait eukalipto gerri bueltan azalakenduta. enduta. Lehortu dadin, hemen berriz landaketak egiten dari gara. Bai, <laughs> arrazte daukazu, e, leku batzutan kentzen ari dira, eta beste leku batzutan ba, landaketak egiten e, ari gara. Esan dakoa, ikusi barko litzatekez, e, sartu zirenean zergatik sartu ziren eta ez oraindik ere helburu hauek mantentzen ote ote diren. Oian astuik <coughs> dio Bizkaiko <coughs> Bizkaiko eta Gipuzkako diputazioak e, badakizu zuen ikerketaren ondoriak kontutan izango dituzten hemendik aurrera bultzatuko dituzten politiketan dirudienez diru laguntzen inguruan bai besterik ez dakit. Hori Gure lan da bezala da informazioa matea, gero neurriak eh, politikariak hartu behar dituzte. Baitaremo baitare, politikariak, teknikariak, eta bar. Baina, iruditzen zait, e, zintzilarin informazioa garrantzitsua dela, baina baitare, gizartearen nahia garrantzitsua dela, eta orduan, iruditzen zait, hor denek badukagula zer zeragina eta zer, zer esan da. Gorka lopategik dio bakio, Ez da repoblando 45 hektarez de monte publiko kon espezies autoktonas. Bueno, naiz. ahí eh, sucede vane quién buchirarte. Guichararte? Bueno, porca, igual te lo digo en castellano. Me alegro. Eh, ¿Sabías que hasta hace poco eh, Balqio tenía eh, el monte público que va a dar eso a un bassa pues puede ser importante, pero para bakio me parece que es que es nada. Bye, ¿Eh? e, astuik dio plan hidrologikoan e, proposamen bat erreken inguretan bertako zuaitzen babes ere muak zabaltzea da. Ikerketarik badaute dagoen zenbait noko eragina izango gote horrek. Ba, e, ikerketa asko daude, e, eragina oso aldakorra da e, ere muaren arabera. Leku oso gauza batzua zartzuera, leku zabalatzea zartzuera, leku zabalatzea zartzuera, leku leku Errekamendik eta hau niretena. Horren da. Errekamendik egun ziren ikusten, ikusten ikusen, eta bakitura egituak, eta hau nirekoa, so, zerrenda abal txabaltzen mar batez inkurazio da asko zire kalitatea obeitzen da, inkurazio da bat bai, habitat fizikoa eta barra. Zerrendatza abal txabaltzen mar batez, nahi metro. Zer askotan legean esaten da, borz metro, amar metro, eta hori da zua izbat, zoi da, zerrenda datorira, hilada bat. Bai, hori da. Bai, hori da. Erreka bazterra zenbat eta gehi eremu gehiago eman, ba, errekarentzat hobe eta azkenean urtikateratzen ateratzen den urarentzat eta abar. Mar Jesus Garabitak kezkatuta gauz. <laughs> bai, nire bai. E, edu Zabalak dio baserritarrekiaen zer jarrera erakusten ari diren bai aldakigun. Bueno, eh, nik eh, lenguan etxe barrin izan ditzen eh, itzaldi honen antzeko bat ematen, eh, hau bera, eta han bat eh, batzuk eh, ikusten zutenak bere burua behartuta eukalitua landatzera. Hm? Baina horrein da gutxi baitare egon ditzen eh, ernanin, eta ernaniko teknikariek esaten zidaten arrituta, nola goizutarrak eta goizuta dago ernanirekin mugan, Ha? Koizutan ere pinu guztiak e, egin dira, gaitzeak e, hildituzte? eta hernani nari dira eukaliptu desinte sartzen, eta guizutarrak esaten dutela, beraiek ez dutela inoiz eukaliptorik sartuko. Ez dakit jarrera desberdinak dira. Urbinak, e. Xabier Urbinak, bizkaian gipuzkoan, baino eukalipto gehiago egoteren arrazoia zein da. Klima edo hartutako politikak. Bueno, biak dira. E, neguak pixka batotzagoa dira, gipuzkoan bizkaian baino, eta horrek erraztu egin du Bizkaian gehiago zabaltzea, baina esango nuke horrez gain politika batzuk ere badudela e, horratzean. Hmm? Igual, le... Lehi... ba, norbaitek e, zerbait gehiago gehitzeko, ekarpen bat egiteko, galdera bat e, egiteko nahi izango bat txe izango lai momentua. Bestela ja hemen e, men utziko dugu e, gorko zailoa. Berriro ere, ba, bueno, Artura, izan zara, oso ongetorri izan zara, bigarren aldiz behintzate eh, motrikura, ez pedo dugu azkena ez izatea. Hori, hori zuen eskutan dago. E, gauza bakarra, norbaitek galdetu edo komentatu nahi baldin badut zerbait posta elektroniko, zedo, ba, Euskal Herriko Unibertsiadeko web horrian topatuko duzute errez nere posta elektronikoa, eta lasai idatzi, eta ez dizuet e, agintzen azkar erantzungo dudanik, ze beste mila gauza bat ditugu, baina erantzungo dut, seguro. Mila eskar zuei. Txen, badago galdera bat publikotik. galdetzen diate agintan dauden alderdietatik erantzunik jaso dugun. Ez dugu, bueno, a ver, e, txosten hau aurkeztu genuen, entregatu genioen jaurlaritzari urtarrilaren amaieran. Eta zen lege Handik, bihaztera astera urtarri, e, lege biltzarra desegin egintzen. zen, daitu zirelako. Handik, hiru astera zaldibar amildu zen, eta, bueno, geroztik pandemia etorri da, eta E, teknikariek bai izan digute, bueno, hartaz begiratu dutela, teknikari batek esan zian gustatu zitzaiola, gero horrek ez dakizu ondori izan ditzaken, baina baita ere, e, mm, baso jardueretan foru aldun dira eskumen gehien da euskatenak ez, ez jaurraritza. Eta hor dan, ba, horrein ez dakigu e, legebiltzarrera iritsi den edo ez, nik behintzat ez dakit, eta e, zain, zain gaude, abertze zer egin duen. Bai, Xabier Urbina galdetzen du egur, egurgintza sektorearen jarrera zein den gaiaren inguruan. Bueno, badaude enpresa handi batzuk e, eh, ari direna lur asko erosten eta eukalitu asko landatzen. Badira, e, eh, eukaliptoarekin bereziki lan egiten duten zenbait enpresa, ba esaterako asko ikusten ditut eh, nola da, Madera Saiz eh, Kantabriako enpresa handi bat eta Galizian esaterako eh, dago nola da, ENCE uste du dela, Empresa Nacional de celulosa, eta hori ari da, asko bultzatzen e eukaliptoa. Baina, nik uste dut, egurgintza sektorea hori baino dibertsogoa ere badela. Ezagutzen ditut, egurgintza sektorean ari diren enpresak, pinuarekin, ari direnak alartzarekin, ari, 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 ari direnak bertako apago eta eta aritzarekin. Orduan, ez nuk esango sektore hori ere monolitikoa denik. Eta sektoren jarrerari buruz. Bai, no, ba, e, bai, bai. E, Edu Zabalak eh, galdetzen du espezie inbaditzaile bezala izendatuta ote dagoen. Mm, <susur> galdera erresa da, erantzuna pixka da komplikatu da, barkatu luzatzen badaiz. E, Espainiko gobernuak e, eh, badauka batzorde bat espezie inbaditzailean zerrenda eta barre osatzeko, batzorde zientifiko bada, eta berari eskatu zion aztertzea eukaliptuak e, merezi otezun e, inbaditzaile bezala izendatzea bai edo ez. Eta legeak dioena da, espezie bat zioena da, espezie bat inbaditzaile izateko izan behar duela arrotza, eukaliptoa bada, izan behar duela berez edatzeko gai duena, eta eukaliptoa ikusten da berez zabaltzen dela, eta ingurumen kalteak egiten dituela, eta hori ere aztertu zuten hauek eta ikusten zuten baietz. Orduan, beraien aholkua izan zen, baietz, e, espezie inbaditzaileen zerrendan sartzea. Baina gero, e, kontra beste autore batzuk oso kontra jarri ziren eta egin zuten da zen lege aldatu okerrezpan dago. Eta sartu zuten laugarren e, irizpide bat eta zen ze interes ekonomiko eta izan zitzizken norren inguruan. Eta orduan, momentu honetan Espainian ez dago. E, esan dakoa, Eusko bere mozio hortan onartu gomentzuen espezin baditzaile bezala izendatzea, baina ez dakit horrek, e, implikazio errealik badaukan, ez dakit lege biltzarrak ortarako eskumenik e, duen. E, legetan nahiko ez jakin naiz. Hm? Teknikarien jarrera aldundietan nola ikusten dudan. Aldundiak dira beste enpresa hundi edo zen enpresa bezala. E, nolakoak ikusten dituzte unibertsitateko, universitate, unibertsitateko irakasleak. Ba, bueno, espero dut bakarren bat hona izatea, oso txarrak ere mordoskaba dira, eta denetatik ez, alperrak eta langileak aldun dietako teknikariak badaude, ba, nire ustez oso lantxukuna ari direndak egiten. Batzuk e, ikuspuntu desberdina daukate, batzuren landa eta beste nire da berdina ez. E, batzuen bulegotan gehiago bultzatzen da guztiak eta beste batzuetan e, e, gehiago bultzatzen da kontserbazioa. Eh? Baina ez nuke esango e, lan oso oso, zera, jarra oso homo jendea denik. Badaude, eukaliptua oso begion ikusten duten teknikari batzuk hori ere horla da. Onore ekonomiko buruz, eh, betiko galdera. Mm -hmm. Eh, Posible da. Posible da, bertako zuhitzekin, eukaliptu edo koniferoekin ateratzen den ondura ekonomiko antzeko bat ateratzea. Abai, lehenagotik badago beste, beste galdera bat. Bai. bai Pedro, Mari... Pedro Mari Mugartzak galdetzen du geure buruaren kaltean ari gara. Konturatzen garenerako ez ote den berandu izango. Konturatzen garenerako e, uste duguna, duguna baina asko zere eukalipto gehiago ikusiko dugu. Ez, ez ate betrako, hemen eibar, elgoi bar inguruan izugarrizko, horre, autopistatik nire ja, egunero pasatzen ez, eta izugarrizko entre, matrasak egin dituzte, Eta horrein dik ez da ikusten, baina ia dena dago eukaliptuz landatu, eta hemen urtera ikusiko dugu dena eukaliptuz dagoela. Baina berandu egiz da inoiz, esan nahi dut, e, konforme eukaliptua landatu ditugu mendi batean, bueno, inoiz iritsiko da horiek mozteko adina. Eta gero pentsatuko dugu, jarraitu nahi dugu edo pasatun e, gaitezken beste gauza batera. Lehen esan dut, askotan, Basoak landatzen dira irizpide batzuekin eta helburu batzuekin, baina gizarte aldatu egiten da, eta ikusi bar dugu gure lentasunak mantentzen ditugun. Ha, <coughs> bai, e, ariz zuen, e, posible ote den bertako zuhietzekin e, eukaliptoekin adinako etekina lortzea. Hau, nik esango duke ez, ez hainbeste diru ez daitekela atera, hain denbora lagurrean. Hm? Baina, bueno, beste e, arlo askotan ere gauza bera planteatu egin eh? Hau da, e, kulturetxe honek e, ematen duen etekin ekonomikoa, ez daiteke hobetu hemen taberna jarriz, ez dakit zer gehiago jarriz, ba agian bai, ez dakit dena dirutan pentsatu behar ote dugu. Eta gero ere, iruditzen zait, zelan asko egin daitekeela, egin beharko litzatekeela, ez hain beste baso gintzen, baizik eta gero baso sektuarearen e, eraldaketan, adibidez. Altza duela hamarkada batzuk, zen oso egur preziatua eta asko erabiltzen zen torneatzeko. Gaur egun nik dela Euskal Herrian altzak daukan prezioa da zero. Inork ez du erosten bueno, balego enpresaren bat hasten da dena horrekin lanean, ba hasi e, berriz ere izaten e, etekin bat. Nere harri zabalagak e, galdetzen du noiz arte jarraituko dugu onura ekonomikoa egur etarekin bakarrik lortzen. O, lotzen, barkatu. <tusurra> lortzen, <tusurra> bai, bueno, e, bida, lehen inigo kaipatu du orain lan egiten ari gara artikultzan. Ez, hor badak asko behintza jakin bertako urtegi haustu egin dela, eta bueno, artikutza mila bederatzen da emeretzean erosi egin zuen donostiako udalak ura bermatzeko, kalitateko ura. Mende batez, zaindu dute ezin hobeki, egurrikia atera gabe. Ateratzen baldin badute egurra izaten da bertako espeziak bakarrik mantentzeko eta kanpokoak entzeko, baina ez e, dirua ateratzeko eta nik esango nuke asko ere diru gehiago balio duela artikutzak uretan egurretan eman lezakeena baino Karai baten, aiako harriko parken naturalean ere bai datu genuen, zenbat e, diru ematen zuten bertako basoak egurretan, eta zenbat ematen zuen uretan, eta uretan zen egun berreun gehiago. Hemen inguruan esatea bat erakadu gazute aixolako urtegia, ermoako lurretan, ez dakit ermoa den edo zaldibar den. Zaldibar, bueno, dena inguratuta dago e, pinudiz, ni ermuarra, zaldi bartarra banitz, pentsatuko nuke igual, hobe izan daitekela hori, bertako basoz, poliki-poliki bertako basora pasatzea. Ez? Hor, bilduko den, et, bilduko den e, uraren kalitatea eta kantitatea bermatzeko. Pribatua da, bueno, vale? ba, gauzak erosia daitezke, akordiotara iritsi ditezke, alternatiba posible asko daude, aztu egiten zezkigunak. Olatxan, Bai. basura? <coughs> eskola basoak pinyuak itoko dituzte, di hauek ez dituzte? Bai, eh, hola zarte dio, pinyudi askotan berezko basoak pinuak ituko dituzte, Pinudi hauek ez ditu hilako inork produkziorako kudeatzen. Eukalipta dietan, produkzioa alde batera utziz, berezko basoa irabaziko lukela uste dudan. Bai, seguraski hemen daukagun klimarekin eh, bertako basoari aurre egiten dion espezirik ez dago. Nik esango duke oso oso leia korra dela bertako basoa. Gertatzen dena da bertako baso horrek ere iritsi egin behar duela. Eta e, gaur egun e, aritzak, gaztainak eta sakaban atuta badira ere pixkat edondon baditugu. Baina iritsi gaitzezke Galiziako egoerara. Horrein da urte batzuk e, lugoko unibertsitateko irakasle batekin izate egiten duen. Eta honek kontatzen zian Galizian badirila aran osoak, baina aran esan nahi dut e, deba baliara osoaren tamainako aranak, non ez den aritz bat non ezten gaztain bat, non ezten bertako zuaitz bat geratzen. Eta olako egoera iristen bagara orduan bertako basoa, nahi baldin badugu guk landatu behar dugu berez ez da etorriko. Ez? Orduan, tarteka, bertako basoskak eta baldin badude, bai, oiek e, sartzen dira eukaliptuetan, eta nik esango duke eukaliptuetan pinudetan baino nekezago, ze lehen esan dakoa, e, sustantzia alele, alelopatiko oiek, eta hor daude, baino e, eh, bai bertan uh, ust, usteltzen utzi ezkeroz eh, eukaliptoak inoiz beste zerbait etorriko da eta seguraski bertakoa. Jose Mari Gurrutxabak instituzioek aurrikusten aldute funtzio ekosistemikoak bermatzea eta babesten dituen baserritarrari baso autoktona landatzen dutenei diruz laguntzea. Bai, kaldera oso interesgarria da hori. Eh, nik esango duke hitzak e, asidrila erabiltzen da. Oraindik gutxi e, bihurtzen dela hori ekintza. Ha? Baino iruditzen zait ez direla soilik instituzioak. Lehen e, artikutza aipatu dut eta hor daukagu ainarbeko mankomunitatea, ez? eta uren kontsortzioak, eta hoiek diru asko mugitzen duten erakundeak dira, eta interesa handia izan beharko lukete, ba esate baterako, E, arroen e, erantzun hidrologikoan eta uraren kalitatean eta horlako gauzetan da iruditzen zait hauentzat eh ba diru pixka bat ematea baserritarra laguntzeko da ere izan beharko lukela bide bat badira erakundeak ari direnak erakunde pribatuak ari direnak e, edo lurrak erosten edo ari direnak baserritarrei baserritarra konpentsatzen E, eh, pinua edo eukalipte landatu berren, ba, bertako basoa landatu ezaten, lurgaia fundazioa esatea aterako, eta bueno, badaude modu batzuk. Baina gero esan nahiko duke ez dela solik, e, ez dugula solik pentsatu behar baso sail baten baizik eta pixka zabalago. A, imaginatzen ari naiz baserritar bat, Bazkan lurrak eta lurroietan ba, bueno, landatu ezake gerezi ondoak, pinuak, eukaliptoak, baina alabak daukaz alditegi bat inguruan eta zaldigitegi hortatik bizi da alaba, ez? Igual, komen zaio gehiago paisai polit bat eukitzea jende gehiago erakartzeko eta alabaren negozioa hobeki biltzeko. Edo, lehen erakutsi dizu etxe hori eukaliptu zinguratu da zegoena. Ni etxe hartako jabea banitz, ez dakit eukaliptuak bereak diren edo beste batenak diren. Baina nik inalak egingo dituzke hor, beste zerbait sartzeko. Edo larre bat, edo pagadiak, pagadiak ez dira erretzen. Ehm, batzutan, ez dakit udal batek ba, lehen bakioa ipatu dugu, baina ez dugu da lasko, eta diputazioak ere badaude e, ari direnak e, eta lehondatzen, ez? E, Baserrita partikular bat entzat, ba, ez dakit, mendi batek ematen duen e, dirua, asko da, ba, baina e, gipuzkoako furu aldu, aldun ez dakit, handatza e, mendiak eman lezakena, edo e, eman lezakena, nire ustez, ba, uskeri bat, ha? Hori gertatu da bestein bat udalerriekin e, Donostiak errenteriak erabaki du esate aterako ainarben daukan baso guztia erreserba naturala izendatzea. Zergatik ze horrek eman lezaken dirua uskeri bat baita. Ba ez da dituen bat biztan errenteriak, baina zaborraren e, zerga zentimo bat iota diru gehiago aterako luke. Ordan ekonomi kontu hauek beste modu batean ere begiratu beharko genituzkean, ez? ere Bai, eta dena dirutan urtuz gero, paisaia politagoak ba genitu agian nekazturismoak gora egin lezake, bai, bai, bai. beste mila gauza e, hartu bestela nik nere buruari galdetzen diot eta zehortatzen da birasoa zeharkatzen dugunean. Beste aldekoak denak puntunak dira, ergelak dira. ikusten dutela bertako zuaitzekin Eta haiek ere han hemen baino gehiago daude, eh? Han hemen baino gehiago bizi dira menditik. Han hemen baino eh errialde pobregoa dira. Frantziko eskualde pobrenetakoa da eta guk gara espainikoa berratzen Ez? Eta hala ere han erabaki batzuk hartzen dituzte eta guztiz baso ezberdinak edo berdin e, Nazarroan, Nafarroan ainhergelak dira edo edo araban. Ze gertatzen da zergatik herri e, lurrak horren desberdin mantentze dira leku baten eta bestean. balitz, lehen aipatu duzu, bertako basoa ere Nik uste dut, baiz, bueno, galdetzen diate hori, hori, eukaliptua bertan berautzi ezkeroz bertako basoa gainenduko otelitzaio ken. Esango nuke, baiet, baino, lehen esan dakoa, baldin eta aziak iristen baldin badira, bestela ez. Eh? Eta tamalez ikusten duguna da gero eta eta arro ari garela eraldatzen. Eta orduan hor ja aziak zorian egon daitezke. Eh? Baina bestela nik esan duke e, eh, baietz. Ha, ba, hori ez dakit, ez dut ezagutzen lekoa haitu izan dut, aipatzen ziren fraga deumen horren galizian, eukaliptoa dela bertako basoan sartzen ba, hori alako, ala balitz, eta hemen ere gertatuko balitz, e, oso kezka realitzateke. Gurengo, ba, igual, jone notario gura ardura da. E, jone notario que losatzen digu, mutriko guralari, nijo errekaren berreskuratze plana, martxan jarri, mesedez, berreskuratze plana egin agonik, pena da, ez egin ez izana bai, e, arrazoi dana, ematen dizugu, ez da, ba, ez da erresa, ez da erresa, lehen esan dudan bezala, azkenian bueno, e, Arturo eta bere lankideak, e, Joserra eta Javier Cortabarria, e. lan bikaina borutu zuten, lana oso da, baina lan eta lan batera, etortzen dira, hor bihar da, daude, inbertzio batzuk, e, mutrikuren kasuan nabile, eh? sanea mendurako, e, e depuradore bertako, depuradora konpontzeko, eta gero errekan, e, beraien e, lanaren arabera, ba, bueno, e, aldaketa batzuk egin inbiarko litzateke, beraien e, ja, izaera naturala berreskuratzeko nora bait. Horri behar du koordinazioa, e, ez da, bakarrik mutriko dalaren e, hartura baizik eta beste, udalaz gaindiko administrazio baten e, partea, partai Ba, dago ura jentzia, dago ingurumen saia, eta gara hori orduan, bueno, bai, arrazoi ematen zugu, baina, bueno, pazientzia auki behar dugu pixat. Ez dugu e, more ematen, eh? noiz bait lortuko da. Pero, da bai, Aitor Leitzak esaten eh, du ja galdetzen dut nora gozen pretsikotan, Nafarroara, Soriara, bai. Hau da, eh, askotan eh, beste egurraz aparte beste gauza asko baloratzen ditugu, paisaia, perretxikoak, eiza, eta eta horiek eh, agian beste leku batzuetan, neukaliptatan, baina hobeki azten dira, ez? Eta noski, pentsatu behar dugu, zer nahi dugun. Baina nik uste dut, berriro ere hemen oso desberdina dela eh, jabe motaren arabera. Eta jartzen daiz, bueno, ba, baserritik biziten pertsona. Baina baserritara ez da pasuan, ja, ja oh, jaiotako baizik, eta baserritik bizitena. Hori gauza bada, ez? Beste bada, baserria daukana eta lur batzu dauzkana, baino fabrikan lan egiten duena edo unibertsitatean lan egiten duena. Nik uste dut, biek izan dizaketela nahiko perspektiba desberdina. Ja. Edo, herri lur desente ditun herri txiki bat. Ez? Ba, Nafarroan horrelakoa pilaka edo araban. Ez? Eta horien zat, ba, goizuetaren basoa oso importante da. Goizuetan, basotik bizi da. Ez? Ba, mutriko itxasotik bizi den dezela, edo ez? E, baino, eta herri handi bat herri lurra dauzkana, ikuspuntu bere izan beharko luke, nik uste dut, goizuetak, ba, basoa ustiatu lortzen duela dirua, baino donostiak basoa ustiatzetik, eta kit lortu lezakien dirua, parregarria dela, orduan nere ustez, asko luke donostiak bere basoekin beste zerbait egin. Edo bilbok, badituela baita ere herri lurretan basoak, ez? Eta gauza bera, pasatzen baldin bagara, eskala hundiago batera, herri alde batera, ez? Gipuzkoak, ba, diputazioarenak diren e, lurrak, ez? E, in, inungo interesik badauka Geto, Nafarroko gobernuak bertizko basoa ustiatu egin beharko luke. Hori da egin dezaken honena, Nik uste dut. Askoz ere diru gehiago ematen duela bertizek turismoa erakarriz, ez, ez moztuta, hortik atera daitekeen egurra baino. Eta lehen esan dakoa, askoz ere diru gehiago ematen du aiako harriko park, parken naturalak uretan, zuretan deman lezakena baino. Eta, seguro, etxalarko pagadiak askoz ere diru gehiago ematen duela usoetan, ba, egurretan baino. Eta Eta gainera, diru da gauza bakarra. Mm -hmm. yeah. Bueno. Ba, Arturo, berri hori mila esker. Mila esker zure pazientza gaitxe bai. Eh, eskertu, eskertu benetan, eh, modu virtual baten, eh, ona, ona, eh, areto honetara elkartu zaten guztioi, eta, eta eskertu bereziki, ba, bueno, elkarpenak luzatu dituzuen e, de jendia itzalio asko zera berazgarri ego bilakatzen du eta eta uste dugu denon interesena izango dela. Azkin bat etorkizunen izan gaurko gaztea sensibilizazioan inguruan ekartzen zu bat. Ez da nik uste sensibilizazioan ari gara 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 gara

Ongi oh, bueno, ba, bide bat ez, bueno, ba, gurtu zuek e, san, lehen esan duan bezala hau da lehenko itzaldia, azorean zehar beste hiru itzaldi burutuko ditugu. E, Mutrugu auketu aurketu zuek datak eta, eta zein gai e, jorretuko dia zen, e, sola zola zaldi bako ingurumenaren paisaia zikloa. Ezkarrik asko danoi eta urren arte.